Jose Ugarte eta Asun Solabarrieta senarremazteek zabaldu zuten 1943an Ugarte burdindegia. Garai hartako ostalaritzak eta ondorengo urteetako industriaren indartzeak eragin positiboa izan zuten gure burdindegian. 70 urte bete berri ditugu, eta zestoa eta inguruko enpresa garrantzitsu bihurtu gara. Urteek emandako esperientzia eta gertuko tratuaz gain, teknologia, konpromisoa eta kalitatea dira gure negozioaren oinarri nagusiak. Zestoa bezalako herri batean handia gara, eta eskualde mailan erreferentziazkoak. Gaur egun, 11 langilek osatzen dugu burdindegia, eta 2 salmenta puntu ditugu. Betiko dendan, etxerako osagarriak, urrikolajea, landa lanetarako tresneria, sarrailagintza edota pinturak aurki daitezke. Eta beheko dendan berriz, mekanizazio tresnak, makineria profesionala eta torloju aukera zabala besteak beste. Gipuzkoa osoan egiten dugu banaketa. Gainera, Urola eta Deba bailaretan egunean bitan banatzen dugu. Hortaz, 70. Urte hurrena ospatzeko, urtaro bakoitzeko 2 zozketa egingo ditugu. Goiko saltokian, 10 eurotik gorako erosketa eginda, 500 euroko balioa duten otarre baten zozketan parte hartuko dute bezeroek. Era berean, enpresa eta profesionalak ere saritu nahi ditugu. Eta 300 euroko erosketa egiteagatik, 500 euroko bonuaren zozketan parte hartzeko aukera izango dute. Martxan da aurreneko zozketa, eta martxoaren 20an jakingo dugu nor den lehen saritua. Zure zain gaituzu gure dendetan.